Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Capri, Hawaii, gustora genbiltzan, udagiroan, bainu jantzitan, nila irudikatzen erintzen, kaipirina bat, hori Brasil izango zen, baina eskuan kaipirina, garagardo bat, edo zer hartuta, eguzki goxotan, baina udan denok ez gara berozaleak, badira leku hotzagoetara ere joatea gustatzen zaienak freskura bila, hemen Euskal Herrian izango espagenu bezala, eta hoientzako saioa gaurkoa ez, irla hotz batera joango gara, Groenlandiara, Trumpek erosi aurretik, iritsiko gara? Nik uste du baiet. Bai, ez? Bai, espero ezagun baiet. Bai, etimologiare ez, bide ingo diogu, pixka bat. Hasieratik. Bai, alkandorarekin bat atorrelako. Egon, gaurko alkandora. Nola lotzen da gaurko alkandora Groenlandiarekin, berdea, Groenlandia, etimologikoki, zuria, Berdelandiara. Berdelandia, bai. Vale. Berez, uartea ikusita, ez dirudi berdea danik kolore nagusia. Zuria, ez? Izotzlandia Izotza. ere izan ziteken, baina hori hartuta zegoen. Islandia berez, Izotzlandia da. Bale. Jatorriz. Tardun hartuta zegoelako, Ez da Berdelandia. baina Berdelandia da, bai. Hori proposamenak, ez? Emaila egiterakoan proposamenak egiten zaizkizun bezala, ez hau erabilita dago. Bestela proposatzen dizugu, Bai, Berdelandia. Eta horren Berdelandiarekin geratu ziren. Vale. Egia klimaldaketarekin gero eta berdeago dagoela, baina bueno. Kontua da hori, Trumpek baino lehen ere, beste batzuk ere asmoa izan zutela, ez, uartea berenganatzeko, eta 10. mendearen amaieran iritsi ziren lehen esploratzaileak eta kolono eskandinaviarrak uartera, baina egia da 15. menderako kokaleku horiek abandonatuta zituztela, eta orduan uartean geratu zirenak jatorrizko inuitak izan ziren. Zesan berra dago hori, bisitari buruz hitz egingo dugu, baina aurretik eta berez inuitak bizi dira hor, eta haien uartea da. Izan beharko luke, ez? 18. mendean, zehazkin 1721, Hans Egede mislariak espedizio bat antolatu zuen, eta kolonoak egungo Nuuk hiri inguruan kokatzen hasi ziren, eta orduz geroztik, gaur bezala, Groenlandia Danimarkako lurraldea da. Ofizialki erresumara 1953an atxikiarren. Eta, bai, Ez da inbeste denbora, Ez, baino, 18. mendetik praktikan Danimarkaren parte da, lurrak ziren. bai. 1979an erreferendum bidez lurralde autonomo estatusa lortu zuen, eta 2009an beste referendum baten bidez eskumen gehiago eman zizkioten, eta berriki Danimarkako gobernuak adierazi du, zuk esan duzun bezala, ez, Trumpen asmoak entzun da, Groenlandiarrek beraiek erabakiko dutela beren etorkizuna. Hau da, autodeterminazio eskubidea aitortu die, ez, uarteko 56.000 biztanleei, baina ñabardura bat egin behar da, Daniarren nahia erresumaren barruan geratzea dela azpimarratu dute. Hau da,
nolabaite bertakoei, hau da, inuitei, jatorrizko biztanlei, bai, ematen dizuegu autodeterminazioko aukera, baina gure aholkua, gure ez... Zebizka paternalista, ez? Bai, baina gurekin geratu nahi dizu, ez da? Bai, esan baietz. Hori da. Ni pixkat referentzi kultural bat sartzeko, niri lagundu zidalako pixkat ulertzen Groenlandiako, zea, ezakit entzuleek ikusi duten Borgen seriazuk ikusi duzun, serie daniar bada hango politika baten bizitza kontatzen duena, eta 3. denboraldian Groenlandiako gatazkan kokatzen da, eta ikusi nahi duenarentzat Borgen gomendagarria ulertzeko pixkat. Joku politikoan nondik doan, petroleoa, inuitak, bertako herriaren, Groenlandiako herriaren borroka, erreferendumak, bai, laguntzen du nik erreferentzia kulturalak. Holkua kontra hartuko dut, eta tarte badaukatenean ikusiko dut, bai. Eta, aipatu dugu, ze Groenlandiaren bidean beste eragile garrantzitsu bat agertu zen, aspaldi gainera, eta da Estatu Batuak. Groenlandia erosteko Trumpek adierazi duen asmoa ez da berria, eta 1877an Estatu Batuek Alaska Errusiari erosi ziotenean, Washingtongo politikari eta intelektualek munduko uhartea handiena, ze Groenlandia munduko uhartea handiena da, horrekin ere berdin egitea eskatu zuten, hau da ja, Alaska bezala, Groenlandiara ere erosteko eskatu zuten. Well, it took me some growing and a fair bit of schooling, a little bit of trouble to get on the move, and I felt like a loser, but I turned out the winner when it came to Alaska, the land that I love. Here's to Alaska, here's to the people, here's to the wild, and here's to the free. Here's to my life in a chosen country. Here's to Alaska and me. Baina Estatu Batuarrek ez zuten lortuko berehala Groenlandia zapaltzea. Esan dugu, eskaera 1877an egin zutela, baina lehen aldiz zapaldu zuten Bigarren Mundu Gerran. Eta Danimarka Alemaniarrek okupatuta, Estatu Batuetako armadak Groenlandia okupatu zuen. Daniar defentsarako errege eskolako kide Mark Jacobsenen hitzetan, hasieran Groenlandiaren okupazioa Danimarkaren gonbidapena izan zen ia nazien mehatxua zela eta, baina gerra amaitzean Danimarkak esan zuen mehatxua amaitua zela eta erretiratu zitezkeela. Jakina Estatu Batuek ez ziren erretiratu. Herrialdearen izena aldatzen duzu eta historia errepikatzen da, behin da berriz, ez? Mehatxua sortu, orgeratu, suntxitu, zuretzat hartu. Bai. Ez? Eta gainera, beste mehatxu baten aitzakia zeukaten. Eta zen, Sobietarren gainera. Aitzakia. Bai. Gainera, Errusia sartzen bada, edo Errusia edo Sobietarra sartzen badira aitzaki horren barruan, ez? Bai, hori da. Justifikatua, bai, eraba justifikatua. Eta justifikazio horrekin hamarkada luzetan jarraitu dute Groenlandian, eta 1946an James Baines, Estatu Batuetako estatu idazkariak beste eskaintza bat luzatu zuen. Uhartearen truke $1 milioi ordaintzeko prest zeuden urrezko lingotetan gainera. Eta Daniar gobernuak ezezkoa esan zuen, baina 1951an berriro Estatutako armadak uhartea usteko inolako asmorik ez zeukala ikusita, amore eman eta Estatu Batuetaren presentzia arautzeko akordio bat sinatu behar izan zuten. Eta orduan militarki gune estrategikoa zen Groenlandia eta horregatik eutsi nahi zioten, ez? Baina gaur Irlaren 180 hartzen zuen izotzak atzera egina ala. Urtzen. Bai, hori da. Urtzen ari da eta itsasoz merkataritza bide berriak irekitzen ari dira. Jende bati ondo ari zaio etortzen. Hori da, bai. Izotza urtzea edo klima larrialdiarena, ez? Baliabide naturalak ustiatzen jarraitzeko. Hori da, ze alde batetik, merkataritzarako nabigagarriagoa dira inguru horiek, ez? Izotza erretiratzen ari den neurrian, baina lehorrean baliabide naturalak, ez? Zuk esan duzun bezala, pues, adibidez burdina, uranioa, petrolioa ere bai, errazago ustiatu daitezke. Eta azken finean, egin nahi dutena da,
Groenlandia eskuratu, mendean hartu, beraiek ukatzen duten klima aldaketa hori zukua ateratzeko. Txamponari buelta eman eta komeni denean komeni dena, ez? Hori da. Atravesaré el mundo y volando llegaré hasta el espacio exterior. Y yo te buscaré en Groenlandia, en Perú, en el Tíbet, en Japón, en la isla de Pascua. Y yo te buscaré en las selvas de Borneo, en los Tigres, en Marte, los anillos de Saturno. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.